taldekide gehienak Errioxan bizi zirenez, gure hizkuntza gaztelera zen, eta gaztelera da, eta modu pentsatu gabe, erderaz abesten hasi ginen. Hala ere, pixkanaka hasi ginen jotzen Euskal Herrian, eta modu naturalean izan zen gure euskaratze prozesua 4 urte gutxi gora iraun zuen, eta ez dakit ETS-ek Euskal Herriko plazetan leku bat zuela ikusi genuen, eta modu naturalen euskaraz abesten hasi ginen. Denborara, konturatu gara, balioa izan duen keinu horrek, ez? Eta jende askok erreferentetzat hartzen gaitu, batez ere, taldekideak Euskal Herritik kanpokoak direlako. Orduan, esango nuke, modu naturalean eta ia konturatu egindako prozesu bat izan dela, baina aldi berean sentitzen dut daukagun altxorra babesteko eta belaunaldi transmititzeko tresna garela sentitzen dut hori, ez? Eta egindako erabakiarekin izugarri ados nago, konforme nago, eta sentitzen dut gaur egungo nire balioekin erabat batera doazela, ez?